Festa gonbidatuak, Gatixagirrek idatzia eta irakurria. Patrizia eta MJ sukaldean daude, afaria prestatzen. Etxe berean biziarren ez dute egun osoan elkar ikusi. Miraria, esango du Patriziak. Bakoitzak bere ordutegia du. Hori da arrazoi miraritsua, bere biorritmo propio eta finkoak. Eta hause da biorritmo propio eta finko horiek bat egiten duten eguneko lehenengo momentua. Afari ordua, ura prestatu eta jateko abagunea. Patriziak nahiago du goizean lan egitea, lehen argi lauruarekin. Zazpietan jaiki, laranja pareari zukua atera, edalontzian vodka apur bat gehitu eta horrela hasten da bere eguna. Tragon batekin, fundamentuarekin. Egun produktiboa baldin badu ez du vodka iluntzera arte berriz probatuko. Lanaren zurrunbiloan emango ditu orduak, mundua eta infernua eta vodka botila ahaztuta. Egun kaskarretan ordea, sarri joko du botilara, inspirazio bila edo. Egun hoietan disimuluz egin ohi ditu edari altzarirainoko bidaiak, MJ ohar ez dadin. Baina MJ konturatu ohi da. Nola ez? Laster ezagutzen ditu Patriziaren pausotxo errudunak eta vodkaren tanta jariatzek ikildua. Ez zaio gustatzen, baina ohitzen hasia da nonbait. Beste aukerarik baldu? Berak nahiago du arratsaldea. Bazkalostea da bere momentu doia. Beraz, goiza erlaxatzeko erabiltzen du. Bere burua kokatzeko, berak esaten duenez. Goizero, New Hopera gidatzen du bere auto zaharra. 1958ko Ford Belt traketxa. Eta esnatu berria den herrian, The New York Times erosten du. Egunkaria eskuetan, kafe hartuko du kale nagusiko kafetegi txukunenean. Albiste guztiak xeheki irakurriz. Eguneko albiste bitxienak azpimarratu egiten ditu. Gero Patriziari erakusteko, biek batera komentatu ditzaten. Honengatik ez balitz, Patriziari mundua oharkabean pasatuko litzaioke. Pensilvaniako isolamendura ongiegi ohitzen hasia da eta. Bazkaltzeko orduan itzultzen da etxera. Sandwich bat jan ohi du, ez besterik. Eta orduan bai, lanean sartzen da buru belarri. 5 orduz edo. Patrizia, bere laneguna bukatutzat emanda, altzariak diseinatzera dedikatzen den bitartean. Altzariak diseinatuz dirua irabazteko kapaza balitz, luke beste liburu alurik idatzeko, esaten du, aurpegi serioz, bere zirriborro kaierean sartuta dagoenean. Baina hori ez du inork sinisten, are gutxiego Patriziak berak. Biak dira idazleak, eta maitaleak, eta emakumeak. MJak haur eta gaztentzako literatura idazten du batik bat. Diru ona egiten du, baina ez da Pat bezain famatua. Pat famatua dela esan baitaiteke, zelebridade bat. Bere novela bat zinemara eraman du Nork eta Alfred Hitchcockek. Bigarren bat zinemarako bidean dago. Frantses batek zuzendu behar du oraingo honetan, René ez dakiz zer batek. Europan, dio Patek gehiegi edan duenean, kaletik gelditu eta autografoak eskatzen dizkidate. Idazle estimatua naiz Europan, bai horixe. Europako unibertsitateetan niri buruzko mintegiak antolatzen dituzte. Baina herrialde puta honetan beti izango naiz Hitchcocken filmura inspiratu zuen Andre bitxia. Tomate entxalada ari dira prestatzen afarirako, plater azkar eta praktikoa, Modenako espinarekin. Luxu bat garai honetarako. 1961eko udaren hasieran gaude. John F. Kennedy da Estatu Batuetako presidente berria. Patriziari ez zaio Irlandar hori gustatzen, ez da haren begiez fidatzen. Faltan botatzen aldun New York? Galdetu dio MJak Patriziari, tiraderako labana egokien aukeratzen duen bitartean. Ez da pentsatu ere, erantzuten du berak, hausnartzeko unerik hartu gabe. Neuk ere ez, dio MJak, baina ez du oso konbentziturik esan. Xafla distiratsuari begira dago. Baratxuria mozten ari dira orain. Patriziak atzamarrak sudurrera gerturatu dizkio beren eskari. MJak, asko pentsatu gabe, hauan sartu ditu Patriziaren atzamarrak. Gustura milikatu ditu. Baratxuria gustuko du. Eta baita beren eskaren atzamarrak ere. Gero musu eman diote elkarri. Samurki hasieran. Bortizkiago gero. Bietako inork ez du musua urrun egiera man nahi.
Azken finean, goseak dira biak, baina gustura daude horrela. Patriziak aldaka laztantzen dio. Zirkuloak marrasten dizkio praken gainetik, ipurdi aldean. MJ-ak, ezin eutxiz, koska egiten dio, besteari, beheko Espainian. Patrizia ez da kexatu, emakume gogorra da. Horrela egon dira ezin zehaztu daiteken tarte batez. Bata, bestea milikatzen, baratxuri usaina sudurretik kendu ezinean. Zarata batek beren bakartze goxotik atera dituen arte. Kanpotik datorren zarata. Zerbait apurtu dela adierazi nahi duen zarata. Banandu eta, zer esan gabe, arrabotsa etorri den lekura zuzendu dituzte euren begiradak. Sukaldeko leihotik bestaldera, Jimmyren aurpegi gorritua ikusi dute. Begiak ezin zabalago. Jimmy gaixoa. Loreontzi bat bota eta puskatu du, eta hala ere ezin da mugitu. Handago, bi emakumei begira, sinez gogortasunaren eta beldurraren arteko keinua aurpegian. Oinak lurrez zikindurik. Patriziak eskua luzatu eta mutikoa agurtu du, adeitsuki. Distantzia egokiarekin, umeak onargarriak zaizkio. Eskumako eskua oraindik MJ-aren gerrian paratuta. Orduan bai, umeak erreakzionatu eta Patriziaren agurra itzuli gabe, leihotik alde egin du. Errepidera doan bideska hartuz, korrika bizian. Ama, bi emakume elkarri musuka, zergatik, ama, zergatik, ari da esaten Patrizia. Umearen ahots zorrotza imitatuz, eta arraska gaineko armairutxotik platerak eta edalontziak hartzen hasi da, lasai asko. MJ txuri dago. Ez da mugitzen. Berak ere hartu du sustoa mutila ikustean. Ez zuen alakorik espero. Ez leku bakarti honetan, bizilagun urrunen parajean, non eta Pensilvaniako azkeneko konderrian. Bere sukaldean, bere leiho pribatuan. Baina hala jaso da. Beste behin ere gertatu zitzaion. Agian behin baino gehiagotan, baina gogoratzeko modukoa izan zen hura. Gazteago zenean, New Yorkeko bere apartamentu hoian. Musu eman zion garaiko beren eskari, Manhattango ospitale bateko erizain argala, etxeko atean. Errutin asko agur bat, ez besterik. Eta bigarren solairuko bizilagun zalapartatsuak, atxo zahari guingarriak harrapatu egin zituen. Ura momentu itxusia, ura. Handik aurrera, atxoak begiz jotzen zituen bakoitzean bastoia goratu eta halako hitz purrustada bat botatzen zien grezieraz. Ezin zuten uzer ulertu, baina haserre zirudien atxoak. Orduan ez zitzaien inporta. Horrela esaten zioten elkarri behintzat. Barra egiten zieten atxo greziarraren madarikazioi eta lagunen aurrean ere kontatzen zuten, guztiek barra egin zezaten. Baina gaurkoa desberdina da. Jimmy desberdina delako. Umetxo bat besterik ez. Umetxo alegera, zintzoa. Pekaz beterik du sudurra, eta beisbolean jolasten ematen du eguna, bere oporrak disfrutatzen. Inuzentea da. Hori batez ere. Agian bere liburuak irakurtzen ditu, edo irakurtzen dizkiote, lokartu baino lehen. Igeri egiten ikasten duen pandaren istorioa, esaterako. Edota mantangorri kuskuseroarena. Beldurtuta egongo da, koitaua. Traumatizatu egin dinagu, ezta? Pat dibertitu egiten da horrelako gauzekin ezin eutxi. Ez dun barregarria bat ere ez, MJ adoretu egin da. Beldurtu egin dinagu mutikoa. Agian berarekin hitz egin berko niken. Berarekin hitz egin? Nire gana sentitzen duenan erakarpen eutxi ezinaren berri eman behar dion, ala? Ez, baina trauma, esaten du Patriziak histrionikoki, alemanez botatzen dituen eta itzultzeko lanik ere hartzen ez duen esaldi hoietako batean. Afera itxitzat ematen duen seinale. MJak ez dakiz ere esan. Ez Patriziari, ez da Jimmyri ere. Baina aztoratuta dago. Ez du ia hitzik egin afari osoan. Patriziak, antza, guztia ahaztu du lehenengo ardo txuriko parekin. Asteburuan bisitan izango dituzten lagun batzuei buruz hitz egiten du, animoso. Psikiatra bat eta bere senarra. Hirian bizi den jende jatorra. Europarrak, jakina. Martxotik ez ditinago ikusi. Batera afaldu geninan jatetxe Espainiar horretan gogoratzen,
Ziur baietz, gogoratu paella hura. Eta ardoa, jakina, ardoa gogoratuko dun, ez? MJak nekez jarrai ditzake baten hitzak. Jimmy txikiaren gana joaten zaio burua, nahi gabe. 8 bat urte izango ditu. 7, agian. Bide gurutzea baino lehen bizi den baserritar bikotearen iloba da. Stockhouse jaun Andreena. Beraiekin uda pasatzen ari dena. Non dago Jimmy orain? Bere aitona amonen besoetan? Bere logelako izkina ilun batean? Ze ari da pentsatzen? Ze ari da kontatzen? MJak egunero topatzen du mutikoa, herrirako bidean edo eta herritik bueltan. Adierazi gabeko hitzordua dute goizero, eta bietako inork ez du utzik egiten. Lagun arteko hitzordu bat. Etxe aurreko lorategian egon ohi da Jimmy, aitonarekin beisbolean jolasten edo bere salgai propioekin. Dendari fina da Jimmy. Kartoi kutxa bat bide ertzean jarri eta denetarik saltzen du hor. Bidetik jaso dituen harritxoak, txotxekin eraikitako figura zakar samarrak, edota etxean, amonaren laguntzaz, akaso, egiten duen limoizukua, paper baso txikietan banatuta. MJ bere autoarekin umearen aurretik pasatzen denean, klaksona jo ohi du eta mutilak eskua luzatzen du bera agurtzeko. Gehienetan MJ errukitu, autoa gelditu eta umetxoaren denda improvisatura gerturatzen da, egun horretan saltzen duen edozer gauza eskuratzeko. Izan ere, bide bakartia da New Hopera daraman hori, eta bezero potentzialen eskasia arazo larria da Jimmyren negozioarentzat. Horrexegatik MJak, bezero preferente horrek, paper txoriz, marrazkitxoz eta kolorezko harriz beterik du Ford zaharraren atzeko eserlekoa. Zer duzu gaur, Jimmy? Gaur harriak margotu ditut. 20 zentabo txiki hauek, andereño, 30 handiak. Ohera, esaten du Patriziak, afarian erdizka gelditu den ardo botila bukatu dutenean. Guaz eman, esan du MJak, eta sofatik altxatu dira biak aldi berean. Hurrengo egunean MJak egiten duen lehenengo gauza Jimmyk apurtutako loreontzia jasotzea da. Bart erabata ahaztu zitzaion. Dena bota du sakarrontzira. Zeramika zatiak, lur beltza, eta bertan aspertuta bizi zen geranio zaharkitua. Ireak egindik geranio. Erratza pasadu. Gora beraren zantzu guztiak desargerraraziz. Ford beltza arrankatu eta Jimmyren aiton amonen etxerantz abiatu da gero. Ziur jo du ate gorrian. Bere autoa etxe aurrean trabeski aparkatu ostean. Egunon, Stockhouse Andrea. Jimmy etxean alda? Galdetu dio atea ireki dion emakume ile urdinari. Jimmyren amonari. Oraindik ohean da. Atzo oso nekatuta zegoen eta ez dut oraindik esnatu nahi izan. MJ emakumearen begirada aztertzen ari da. Beldur edo mespretsuaren bila, baina emakumea beti bezain irribarretsu agertu zaio. Zer behar duzu, andereño? Etzen ba Jimmy beurrekirietan ibiliko zure etxe inguruetan? Ez da hori. Zintzoa da zure Jimmy. Oso zintzoa. Upari bat eman nahi nion besterik ez. MJ bere poltsan hasi da bila. Nire ipuintxo bat, gustoko izango duela pentsatzen dut. Manda pandak igeri egin nahi du, irakurri du amonak motelki. Urgentziaz eta oso aspaldi irakurtzen ikasi zutenen antzera. MJak ematen dion liburua harrapatuz. Mila esker andereño, baina etzen noen zertan. Gustoko badu beste bat ekarriko diot, beste egunen batean, moztu dio MJak. Tira, ez dakit zer esan. Ez esan ezer, Andrea. Egunon eta goraintziak Jimmyri. Egunon, zeuri ere, bai. Amonak bere etxeko atea itxi duenerako autoan bueltan da MJ. Arnasa hartu du. Irratia piztu. Amonak ez daki ezer. Argi dago ez dakila ezer. Ez du sukaldean jasotakoaren berri. Jimmyk ez dio hitz erdirik ere esan. Mutu ailegatu zen etxera Bart, eta mutu sartu oean. Ikusitakoa ametsa zela bere buruari errepikatuz. Dagoeneko konbentziturik. Hala ez. Dena ote daki amona zaharrak eta horregatik ari ote da umea eskutatzen, oraindik ohean dela esan ez? Bere Jimmy gaixoa degeneratu hoiengandik urrun mantendu nahian noski. Hori ere posible da oso. MJren Ford beltza ikusi eta logelan sartu du umea. Gera zaitez hemen, autoa igaro arte.
Ez mugitzeko esan dut, Jimmy. Baina daitxu egonda emakumea MJ-rekin izan duen solasaldi laburrean. Irribarrea aurpegian zintzilik une oro. Aktore ona ote da Jimmyren amona? Edo zer gauzaren gainetik itxurak mantendu nahi dituen hoietako bat? Baina zertarako disimulatu behar du emakumeak? Zertarako aditasunez tratatu, gorrotoa eta hierra besterik sentitzen ez badu? Halako galderak buruan bueltaka pasatu zaio goiza. Apenas dastatu du bere kafea eta apenas jabetu da eguneko albiste eta iritzi artikuluez. The New York Timesek ez du bere kuriositatea pizten. Urrun. Oso urrun sentitu du New York, ona ailegatu zenetik lehenengoz. Gero, 3 kilo banana erosi ditu eta behar zituen beste jakiez ahaztu da. Arratsalde partean, Patrizia sukaldean sartu denean MJ topatu du. Mantala jantzita eta oso lanpetuta. Utzidan asmatzen, banana pastela egin behar dun, ez dun izango. MJak baietz diotxo buruarekin. Eta irribarre zabal batekin, aspaldian egiten ez duen eta Patriziak hainbeste maite duen pastel hori gaur egin behar duela. Irinez zikindurik du sudurra, eta Patriziak ez dio ezer esaten. Horrela gustatzen zaio, ume kutsu horrekin. Banana pastela, esaten du bere baitarako, hau ospatu beharra zegon. Patrizia, mimo handiz, 2 martini prestatzen hasi da MJ klabea pizten duen bitartean. Patek kasik egunero topatzen du zer ospatu, eta zerbait ospatzeko ez dago martini ederra bezalakorik. Gaur tomate entxalada jango dute berriro, besterik ez baitute etxean, baina hori bai, postrea kolosala izango da. Banana pastela, MJren espezialitatea eta paten gozokirik begikoena. Ohean gelditu da MJ hurrengo goizean. Ez da golotan, ez da nekatuta ere, baina izugarri alfer sentitzen da. Odeien atzetik irteetera animatzen ez den eguzkia bezain alfer edo areago. Patriziaren estudiotik datorren Underwood zaharraren tak-tak-tak lasaigarria entzun dezake. Egun ona du Patek, tak-tak-tak etengabeko egun hoietako bat. MJak ez, hori argi dago. Lehoia izan nahi duen katutxoaren historia erdizka dauka. Eta hor dago katua, ez aurrera ez atzera. Ahal izan ez gero, putzu batean itoko luke katutxo pinpirina. Hori bai amaiera zirraragarri eta ustekabekoa. Ausarta balitz, Patriziari eskatuko lioke laguntza. Zer egin dezaket katutxo honekin Pat? Orain arte idatzitakoa erakutsi eta haren iritziaren zain geldituko litzateke. Baina ez daina ausarta. Patriziak berak ez du inoiz lanean dabilen liburua hitz egiten, are gutxiago aholkua eskatzen. Baina noski, Patrizia zelebridade bada. Hitchcocken filma inspiratu duen andere txit agurgarria. Eta ez katutxo koldarrez idazten duen luma traketxa. Hala ere, Patriziak ez badu egiten, berak ere ez. Kontu pribatua da lehoi izan nahi zuen katu horren istorioa. Beraren eta katutxoaren arteko afera. Azkenik altxatu da, eta ezer esan gabe etxetik atera. Irten baino lehen ordea sukaldetik pasa da. Pastel erdia gelditu zitzaien Bart soberan. Eta ez gutxi jantzutelako, baizik eta pastel handia prestatu zuelako, naita. Trapu garbi batekin estali du goxokia, eta gidariaren ondoko eserlekuan utzi du paketetxo desiragarria. New Hoperako bidea hartu du gero. Hemen zara berriro, amonak ez du oraingoan bere harridura disimulatu. Egunon, Andere, Jimmy esnaturik dago? 2 ordu beranduago iritsi da gaurkoan. Beraz, ohean dagoela esaten badio, ez du sinistuko, eta bere susmo ilon guztiak egiaztatuta geldituko dira. Barruan dago, bere kaligrafia ariketekin. Ezer behar duzu? Kaligrafia ariketak, bai zera. Jimmy egunero dabil kanpoan, gora eta bera, bere beisbol batearekin, bere patinekin, eta gaur, kasualitatez, etxeko lanetan diardu umetxo aplikatuak. Pastela ekarri diot, eta zuri ere bai, eta zure senarrari jakina, banana pastela. MJak trapuz estaritako platera lusatzen dio. Banana pastela? Jimmy txoratu egiten du. Asko postuko da, esango diot zuk ekarri duzula, eskerrik asko Andereño. Ez dio ezer eranzteko betarik eman, atea itxi baitu MJren sudurretan. Arraroa da Andrearen jarrera.
Hotza eta berua, irribarretsua baina mikastasun puntu batekin. Eta kaligrafiarena sinistu behar aldu? Jimmy pekaduna bere eskua idazlumarekin trebatzen, zaila egiten zaio imaginatzea, geldirik egon ezin daitekeen mutil horrengan. Triste eta goibel egin du herrirako bidea. Jimmyrekin zuen harremana zapustuta dago, argi ikusten du orain. Gustuko zuen arraioa, haren limoi zukua, haren pekatxoak eta aurreko hortzi gabeko irribarrea. Hori, kontua okerrera ez badoa. Berria konderri osoan zabaltzen ez bada. Jendea mesfidati begiratzen hasten ez bada. Zeharka eta fidagaitz. Ezagutzen ditu horrelako begiradak. Egunkaria saltzen dion gizona, esnea etxeko ateraino ekartzen dien baserritarra, kafea eta saltxitxak prestatzen dizkion kafetegiko emakume lodia, Jimmy bera, haren aitona monak. Ez dira honetarako iritik aldendu, ez horixe. Lasai bizi nahi zutelako egin zuten alde New Yorketik. Bizilagun greziarrik gabe bizitzeko, esaterako. Jatetxeetan, mahai bat lortzearren gona jantzi beharrik ez izateko. Biletxeko taberna zuloetan gehiago ez eskutatzeko. Baina gauzak beti konplikatzen dira, beti. Bere bizitzaren historia da eta ez dago ezer egiterik. Begirada maltzurrak, fidagaitzak, beti. New Yorken, Pensilvanian edonon. Jaki dendaren aurrean aparkatu du eta Patriziak eman dion zerrenda luzea eskuan fortetik atera da. Arratsaldeko 3:00 dabil Patrizia sukaldean, jo eta ke afaria prestatzen. Afari berezia izatea nahi du. Askotan dituzte bisitak, konderri honetako bihotzean bizi direnetik. Hiritik autoz datorren jendea normalean, eta beti ahalegintzen da afari bikaina, ahazte ezina prestatzen. Ermitaua bilakatzen ari ez dela frogatzeko edo. Bere abildade sozialek bere horretan jarraitzen dutela, bai horixe. Gaur bisitan dituztenak britainiar senar emazteak dira, psikiatra emakumea, abokatua gizona, jende liberala. Patriziaren lagunak eta MJ-ren ezagunak. Bazter guztietan ditu lagunak Patriziak, eta guztiak gonbidatu behar ditu afaltzera gainera. Beste idazle batzuk, aktoreak, medikuak, kazetariak, sukaldariak. Gainera, bere maitale ohiak lagun bilakatzeko gaitasun zinez gaitza du emakumeak, eta askotan dituzte bisitan, asteburu oso baterako, 53ko udako afer zoroa, edo nigatik txora-txora eginda zegoen errubia titi txiki ura, besteren artean. MJ ez da kasu hauetan jeloskor jartzen ez, baina Patriziak bezala egin nahiko luke, kontaktua mantendu bere maitale hoiekin afaltzera gonbidatu eta abar. Erizain argalura, adibidez, badira 2 urte haren berririk ez duela. 7 ailegatu dira Laura eta bere senarra. Hiritarrek mendira joateko jantzten dituzten jantziekin. Leku eta giroarekin bat etorren aian, bere jatorri urbanoan nabarmendu besterik egiten ez dutenak. Etxea ikuskatu dute, bertan dauden lehenengo aldia baita. Lorategia goretsi dute gero, eta 4 martini edateko atzeko portxean eseri dira azkenean. Hau paradisua da. Zoratuta gaude New Yorken bizigarenak, esan du Laurak, lehenengo zurrupadarekin. Askotan esaten dizut ba, Inglaterrara bueltatu beharko genukela, zurreiko etxetxoa konpondu eta senarrak ahopeka eta mantxo hitz egiten du. Beldurrez bezala, eta bere azentu britainiarra ia komikoa da, gehiegizkoa, MJ-ren iritziz. Zurrei, falta zitzaiguna, eta eguna behiak psikoanalizatzen igaro? Bikote bitxia, dudari gabe. Laurak gizon zorbaldak ditu, zabalak eta gihartsuak. Bere kontraltoa hotsa edo zengela betetzeko gauza da. Bere senarra, Peter, txikitxoa da. Estua eta hots suabekoa, alboan esnatu nahi ez duen ume bat balu bezala. Laura betik esaka dabilela dirudi, eta Peter bera kontsolatzen. Laura ez da ezerekin konformatzen, Peterrek mundua eskerronez ikusten du. Laurak jakakendu eta bere gizonari eskuratzen dio. Zapatak 2 mugimendu azkarrezkendu eta bere Peterren belaunen gainean jartzen ditu oin izerdituak. Eraman handiko gizona inondik inora. Euliak edonon. New Yorkek gauza honik badu hori da. Eulirik ez dagoela, bat ere ez. Jangelara pasatu dira eta Patrizia zerbitzari lanetan trebatzen hasi da. Arrain sopa hasteko. Freskoa benetan. Nondik ekartzen dizute amuarraina, Pat?
Fusiliak Boloniar erara gero. Italia oraindik lur horrekin txoratuta, ezta? Marrubi budina bokatzeko. Zoragarria, zer esan dezaket. Eta ardo piloa. Laurak, Patriziak berak baino gehiago edateko gai den emakume bakarra dirudi. Hala iruditzen zaio behinik behin MJ-ari. Portxera bueltatu direnean, afalduta gero, 5. ardo botila irekitzera doaz. Peterrek edaten ez duela kontuan hartuta, bada marka gero. Badakizu azkena? Postre garaitik badirudi Laurak Patriziarentzat bakarrik hitz egiten duela. Peter eta MJ haien hitzak jarraitzera mugatzen dira. MJak badakiz zer datorren orain. Badakizu azkena? 5. ardo botilarekin atera ohi diren kontuak. Festa gonbidatu berriak nortzuk diren. Nortzuk atera berri diren armairutik. Nortzuk izan diren infraganti harrapatuak. Hala izan zen haien azkeneko topaketa horretan, Sevilla jatetxean. Festa gonbidatuak gora eta bera. Eta niri zera xola, esaten dio MJak bere buruari. Hau aguantatu beharra ere. Suminduta sentitzen hasi da 5. botila hori ireki dutenetik. Konturatu da gainera bera ere gehiegi edaten ari dela, baina bere umorea, hobetu gabe, okerrera ari dela egiten bere borondatearen kontra. Festa gonbidatuak. Horrela deitzen zaie, New Yorkeko argotean Patrizia eta bera bezalako emakume eta gizonei. Beraien homosexualitatea sekretuan daramaten festa gonbidatuak argitara ekartzea ohiko divertimendua da nonbait Laura honentzat. Ez dakize argitaletxetako editorea berreki eskondu eta bere apartamentuaren albokoa erosi du maitalearentzat. Berarentzako lan egiten duen gazte gihartsu horrentzat. Ze iruditzen zaizue. Gehiegizko lana nire aburuz, komentatzen du Patriziak, irribarre batekin. 2 giltza, 2 ohe, gehiegi. Badirudi berak ere gustoko dituela hau bezalako txutxumutxuak. MJ-ari sinistea zaila egiten bazaio ere. Begien distira batekin jarraitzen du behintzat psikiatraren hitz jario maliziatxua. Orain, ezkontza atondu hoietako baten berri ematen ari da plazer handiz. Ez dakize egunkaritako 2 kazetari gazte. Kiroletakoa gizona, kulturakoa emakumea. Normalak dira festa gonbidatu emakumezko eta gizonezko biren arteko ezkontzak. Estalki perfektua bientzat. Bakoitzak bere bizitza sekretuarekin jarraituko du lasai asko, eta familiakoek ez diete berriz galdetuko. Eta, noiz ezkondu behar duk tunante horrek? Erredakzioan festa bat egin diete. Ezer susmatu gabe, kar. Laurari aurreko hortzak beltz gelditzen ari zaizkio, ardoaren erruz. Baina nola enteratzen da emakumea gauza hauetaz? Hobe ez pentsatzea. Bere pazienteek jakin beharko lukete ez dela fidatzeko modukoa. Besteen intimitateak ez bakarrik entzun baizik eta barreiatzea gustoko duela. Bereziki liluratzen dute bizitza bikoitza daramaten gaixoek. Ez diren zerbaiten itxura eman behar dutenek. Agian berak ere bizitza bikoitza daramalako, edo eraman nahiko lukeelako. Interesgarria litzateke horretaz hitz egitea. Ezaguzu, Laura, zer dela eta festa gonbidatuekin hainbesteko interesa? Goizeko ordubiak dira, MJ-ko era doala aldarrikatzen duenerako. Bere sorpresarako guztiek bat egin eta haiek ere ohera doa zela diote. Maila jaso gabe, harrikoa egin gabe jo dute ohera. Laurak eta Peterrek beheko gelara, gonbidatuen gelara. Patriziak eta MJ-ak eskaileretan gora zain duten ohera. Zaila da esatea nor dagoen mozkorrago. Patriziak gehiago edan du, dudarik gabe. Baina bere erresistentzia paregabea da. Poliki igotzen dituzte biek eskailerak. Biluztu eta ohe gainean gelditzen dira, maindireak zabaldu gabe. Gaua beroa da, airea itogarria. Ezin nuen gehiago aguantatu Laura alu hori, esan nahiko luke MJ-ak. Baina alferrik esango luke. Patrizia jadanik loseko dagoelako, zurrunga eta guzti. Hobe horrela. Gorroto ditu Patriziaren lagunen inguruko eztabaidak. Bere lagunak sakratuak dira. Patriziarekin dituen eztabaida guztiak gorroto ditu egia esan da. Sutan jartzen dira biak, baina Patriziari bereale pasatzen zaio. Dry martini bat prestatu eta lasai gelditzen da portxean eserita, zurrupaka. Bera, ordea,
Lur jota egongo da egun osoan. Patriziaren begietara begiratu ezinik. Hori ez da bidezkoa, ez horixe. Horregatik, koldarra dirudien arren, hobe gatazka saiestea. Ordu erdi darama ohean eta ez da lokartzen. Egarri da eta, aldi berean, sukaldera jaisteko nekatu dago. Beste 5 minutu igaro dira, eta orain egarria eta beroa jasan ezinak egiten zaizkio. Nola ala, bere gorputza arrastaka mugitzeko indarrak pilatu eta eskaileretan behera jarri da. Ur freskoak on egin dio eztarritik behera. Atzamarrak basoan sartu eta tanta hotzez zipristindu du bularra, lepoa, aurpegia. Sukaldeko leihoa ireki du. Kanpoan freskoago egongo delakoan, baina ez da hala. Haize izpiri gabeko gaua da. Berri zoerako bidea hartu behar duenean, zerbait entzun du gonbidatuen logelan. Gelditu eginda, hobeto entzuteko. Kesu bat dirudi. Urrumaka dabilen emakumezko baten ahots etena. Saloitik gonbidatuen gelako atea irekita dagoela ikus dezake. Baina barruan, ilunegi dago ezer ikusteko. MJ egongela zeharkatu eta aterantz gerturatu da, zaratarik egin gabe. Kostata, bere begiak barruko iluntasunera ohitu dira. Emakumearen kesua ez ezik, ohearen kesu metalikoa ere ailegatzen da, bere belarrietara orain. Berehala ikusten duen bultoa interpretatzea lortu du. Peter bere emaztearen gainean dago, aldakari indarrez eragiten. Biak biluzik, maindirerik ez beren gorputzak estaltzeko. Harritzeko moduko postura da. Peter isilak, Peter koitauak, lema darama orain. Eta nola gainera. Bere emaztea ez da panpina indargea baino gizonaren eskuetan. Ulergaitza da emakumearen kesua, baina ez da isiltzen. Gizona, berriz, esfortzu handiegia ari da egiten ezer esateko. Maratoi korrikalari baten moduan hartzen du arnasa. Izerdi errekatxo batek bizkarrean behera egiten dio, ipurdiraino. Ohearen kesu geroz eta frenetikoagoa da. Orain, ulergarriagoa da Lauraren marmarra. Gora, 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 ari da esaten, geroz eta ozenago. Gora, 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 harritu da MJ. Zehaztu gabeko denbora batez egonda zelatan MJ, egiten ari denaz, ohartu den arte. Eskailerak igotzen dituen bitartean, gorroto adierazkaitz bat sentitu du Peter eta Laura hoiengatik. Zerri alakoak. Zergatik arraio ez dute atea itxi. Ikusle bila ari dira, ala, alprojak. Haienganako nazka bere buruarengana ere bideratzen hasi da ohean. Berriz ere Patriziaren ondoan kokatu denean, hipnotizaturik bezala ate horren aurrean gelditzeagatik. Zeren bila zebilen? Zergatik gelditu da ate horren aurrean Peterren ipurdiko izerdiari begira? Gustatu altzaio ikusi duena? Ez arraioa. Eta hala ere, han gelditu da, tentelduta bezala. Kontzentratu egia, ikusten zuena hain nazkantea egiten bazitzaion. Ondorengo goiza lainotua esnatuagatik ere, beroak bere horretan dirau. 10 aldera, Patriziak gosaria prestatzen hasi beharko lukela dio, baina MJak, bere neska gerritik harrapatuz, ohean ordu bat gehiago atxikitzeko ahaleginak egin ditu. 11 pasatxo dira eskailerak batera jaitsi dituztenerako. MJ beldur da. Bere begira da gonbidatuen gelara joango zaion beldur. Gaueko ikuskari beraren testigu izango den beldur. Badaezpada, trakeski eta zalapartatxu jaitsi ditu eskailerak, Patriziak harrituta begiratzen dion bitartean. Laura eta Peter esnaturik daude. Dutxatuta eta arropa garbi eta txuriekin jantzita. Patrizia, sukaldean gogoz saiatu den arren, besteek ez dute gehiagiko saldu, ajearen errua. Patriziak txango bat proposatu du. Entusiasmoz proposatu ere. Piknika prestatu eta berak ezagutzen duen mendizka eder baten magalean jan dezakete. Erreka bat omen dago inguruetan, sargoria freskatzeko. Lauretarako bueltan izango dira eta senar emazteak ilundu baino lehen ailegatu daitezke hirira. Ze iruditzen? Guztiek gustora onartu dute plana, MJak izan ezik. Buruko mina, dio, buruko min izugarria.
Ardo Larregi badakizue. Bakarrik utzi dute hortaz. Sandwichak prestatu eta mendibotak jantzi ostean. Ez dira ziurrenik oso urrunera joango, baina MJ-ak tarte baliotsua izango du berarentzako. Agur, agur, kontu zibili gero. Ura edan, burua estalita ibili, sargori hau oso arriskutsua da eta. Eta orain, bakarrik dagoela, zer egin dezake? Lorategia ureztatu, liburuak ordenatu, eta Jimiren etxera joango balitz? Ez da pentsatu ere. Berrizate joka hasten bada, poliziari deituko dioten inpresioa du. Inpresioa baino gehiago, ziurtasuna. Izan ere, amonaren balizko gorrotoa benetako gorroto zurruna bilakatu da gauaren ostean. Ardoak zenbat gauza argiki ikusarazi baitizkio. Ardoak eta gaueko ikuskizun lizunak agian. Bere estudioan sartu da. Sukalde ondoan dagoen gelatxo txatxarrean. Erratz gela bat da izatez, baina Patriziak espresuki diseinaturiko altzariei esker, mahaitxoa, apalak, aulkia, dena txikia, neurrira eginda, estudio antza hartzen hasia da gela. Automatismoz, bere idaz makinaren aurrean eseri da. Disiplinaren poderioz, erraza egiten zaion mugimendu batez. Ez du igandeetan lan egiteko iturarik, baina atzeratu samar dabil lehoia izan nahi zuen katutxoarekin eta elegoke bat ere gaizki kontu horri aurrerakada bat ematea. Horri zuria bere zirrikituan kokatu du, konbentzimendu handiz. Arnasa hartu du. A, idatzi du atzamarraren mugimendu azkarraz. Gero, B. Azkenik, C. Eta etxipenez jaitsi ditu besoak, burua teklatuaren gainean deskansatuz. Igandea eta ajea. Ze espero daiteke olakoetan, esan dio bere buruari. Kolpetxo batzuk entzun ditu orduan sukaldeko batean. Bueltan dira Patrizia eta lagunak, ezinezkoa. Agian Laurari orkatila bihurritu eta eguna bere sofan eserita igaretzeko planak egin ditu. Ez dirudi oso kirolari fina Laura horrek. Ziur razak irten hutsa dela, psikiatra kuskuseroa. Dena dela, pozik dago idaz makina utzi behar izanaz. Ondo da, Laura baldin bada sofan utziko du eta gero lanaren aitzakian bere estudioan sartuko da berriro. Ez du haren ahots gozoa berriro entzuteko inongo asmorik. Sukaldera ailegatzerakoan ordea figura txiki bat ikusi du atearen bestaldean. Ez da Laura ez, Jimmy da, Jimmy txikia. Atea ireki dio eta sartzeko keinu egin, eta hala ere mutila aterian gelditu da. Ez atzera, ez aurrera. Egunon, Jimmy, tonu neutro aukeratu de MJ-ak, mutilaren erreakzioaren zain edo. Egunon, andereño, sar zaitez, mesedez. Jimmy, mana erraz, sukaldean sartu da. Petu urdina darama, eta zapatak, ohi bezala, lokatzez beteta. Pakete bat darama eskuartean, eta zerbait esateko mingain puntan, baina ez da usartzen onbait. Amonak bidali nau, liburuagatik eskerrik asko esan diezazudan. Azkenean animatu da mutila. Hori, ez horregatik, baina gustatu alzaizu? Ipuina, esan nahi dut. Baietz egin du mutikoak buruarekin, eta gero bere oin lokastuei begira gelditu da. Masaiak gorrituak ditu. Erraz ikusten da ez dela eroso sentitzen. Eta hau ekarri dizut, paketetxoa luzatu dio azkenean. Marru bitarta, nire amonak egina. Zuk emandako banana pastelagatik. Primeran, dio MJ kalegarantzia zintzoaz, pakete hartuz. Zerbait gehiago erantzi beharko luke, baina ez zaio ezer otutzen. Eta, gustatu zitzaizun manda pandak igirigin nahi du? Ahoa ireki orduko konturatu da jadanik egin diola ditxososko itauna. Amonak esan dit zuk idatzi duzula. Bai, hala da, orduan gustatu zaizu? Bai, gustatu zait azkenean mandak igeri egiten ikasten duenean, esan du Jimmyk. Nik ere egiten dut igeri. Pasaden udan irakatsi zidan aitonak. Hau elkarrezketa itxura hartzen hasi da. Orain, aritik tiratu beharra dago, baina sotilki, apurez adin. Ba, ipuin gehiago ditut, ipuin ugari idatzi ditut. Ez daki horrek mutikoa impresionatuko duen, baina saiatu beharko. Etor zaitez nirekin.
Dudatxu, Jimmyk emakumeari jarraitu dio, erratzgela edo estudiorantz. MJ apaletan arakatzen ari da. Liburu ugari kartoi kasetan daude oraindik. New Yorketik ailegatu ziren egunean bezalaxe, beren txandaren zain. Berak idatzitako liburu guztiak ere kaxa batean daude, baina orain ezin du asmatu zeinetan. Bere liburutxoen ale ugari ditu beti etxean, gonbidatuei opari gisa eskaintzeko edota besterik gabe noizean behin begiratu bat emateko, bere obra ikuskatzeko. Patriziak ez bezala. Patriziak ez ditu inoiz berak idatzitako liburuak berrirakurtzen argitaratu ostean. Hortaz, zaila da Patriziaren etxean Patriziaren liburu bat topatzea. MJak gordetzen du baten bat. Elkar ezagutu zuten egunean sinatu zion ale hura esaterako. Baina eskutuan gordetzen du. Detaile sentimentalegia Patriziarentzat. Azkenean topatu du kaxa. Liburu bat eskuratu eta hautsa kendu dio. Hauxe, adibidez, eskutatuko gara? Jimmyk erabeki hartu du liburua eta eskerrik asko esan dio ahopeka. Liburua gainetik begiratzen du. Marrazki ugari dituela konprobatzeko edo. Eta bai, baditu marrazki ugari. Beno, banoa, amona zain dut. Ondo da, nahi duzunean itzuli. Beste liburu baten bila edo. Sukalderantz doaz berriro. MJ atea ireki dio. Zer moduz dago arroxa? Momentu batez, MJak ez daki Jimmy zertaz ari den. Gero ohartu da. Jimmyren begietan erruduntasun puntu hori ikusterakoan. Geranio zarkitua hitz egiten du. Berak bota zuen geranioa zalegia. Ondo dago, loreontzi berri batean landatu dut. Gezurra, esaten du MJak. Zaitez kezkatu, ez da ezer gertatzen. Jimmyk, lehenengoz, irribarre zabala eskaini dio. Gero, liburua eskuan, korrika atera da etxetik. Begiradarekin jarraitu dio mutikoaren ibilera azkarrari, bidean txiki egin den arte. Gero, sukaldean geratu da zutik, zer egin ez dakiela. Marru bitartari begira gelditu da. Itxura honekoa, baina ez da gose. Afarirako utziko du, Patrizia eta Biontzako, Laurak eta Peterrek alde egiten dutenerako. Eta hala ere, zerbait ospatzeko beharra sentitzen du bere baitan. Ospakizun pribatua, barnekoa. Patriziaren eraginez edo, martini bat prestatu dezakela otu zaio. Baina berehala ajeaz gogoratu da. Ajearekin martinirik ez, aspaldian egindako promesa hori gogorarazi dio bere buruari. Egongelara doa orduan eta sofanetzan da. Honetarako etorri dira Pensilvaniara, ez da? Lasai bizitzeko. Igandea sofan botata igarotzeko. Afarian marru bitarta jateko. Minutuak luze egin zaizkio eta azkenean bere estudiora bueltatu da. Patrizia eta bere lagunak 3 ordu beranduago ailegatu dira. Nekatuta dirudite batez ere Laurak. Ilea bekokira itxatxita, masaiak gorrituta. Orkatila behintzat bere lekuan dago. Azkar agurtu dituzte Peterrek eta emazteak. Ez omen dute hirira berandu ailegatu nahi. Itzuliko gara, hau paradisua da, izan dira Lauraren azken hitzak. Baina bere oma darikatu hau nola aguantatzen duzue. Jatorrak ditun, ezta? Esan dio Patriziak bakarrik gelditu direnean. Baietz, erantzun dio MJak buruarekin. Orain urrun daudela, autopistarako bidean edo jatorragoak iruditzen zaizkiolako. Eta hik, zer egin duen egun osoan? Ez zer gutxi, lehoia izan nahi zuen katutxoaren historiari azken ukituak eman. Benetan, bukatu dun? Hau ospatu beharra zegon. Eta hala egin dute. Ospatu. Patriziak martini batekin, berak ez du inoiz ajerik, eta MJak marru bitartarekin. Jimmyk ekarri dion marru bitartarekin.